Bueno, ba, lehenik eta behin eskerrik asko deialdi honetara hurbildu zareten guztioi. Eta hemen gaur aurkitzen garen gazteak, sentsibilitate, eremu, zein esparru ezberdinetatik gatozen gazteak gara. Denak ezberdinak, baina helburu berdin batekin. Eleak mugutik, euskal gazteen eskubideen errespetua bermatzea. Askotan esan badugu ere, gazteok, dagozkigun eskubide zibil eta politikoen zapalkuntza etengabea bizi dugu. Azken urteetan, emandako egoera ezberdinei begiratu besterik ez dago, errealitate honen krudeltasuna ikusteko. 300tik gora gazte izan gara atxilotuak, hauetako gehienak torturatuak eta espetxeratuak izan garelarik. 100 gazte epaiketen zai, espetxeratuak izateko arrisku handiarekin. Mehatxuak, jarraipenak, baiketak, kolaborazio eskaerak, jipoiak, zerrenda amaigabea da gazte hona. Egoera latzonen azken adibidea, iragan astean jaso genuen. Gazte batzuek, isiltasuna apurtu eta polizia ezberdinen aldetik pairatzen ari diren jazarpen etengabea publikoki salatu zuten. Mehatxuak eta jipoiak, jarripenak eta baiketak, gazte askok egunero pairatzen duten errealitatea azaleratu zuten gazteek. Honen aurrean, lehenik eta behin, gazte hauek erakutsitako ausardia eta tinkotasuna txalotu nahi ditu. Era berean, gure babes osoa adierazi nahi diogu. Ezin dugu onartu gazteok gisa honetako egoerak pairatzea. Zer bilatzen dute gumea txatu eta jipoitzen gaituztenek? Eta egoera honen aurrean, polizia horiek gidatzen dituzten politikariek zer egiteko prest daude? Biolentziaz hitz egiten dute askotan, baina gure kontra erabiltzen duten biolentziaz ez aldira mintzatu behar. Euskal Herriak askatasunerako bidea egiten ari den honetan, berriro ere agertzen zaizkigu emandako aurrera pausoak zapuztu eta polizia erabiliz gazteok hartutako erabakietan hartzera egin dezagun bilatzen dutenak. Baina gazteok argi erakutsi dugu fase politiko berri honekin daukagun konpromiso irmoa. Euskal gazte guztion eskubideen bermea exigitu izan dugu behin eta berriz. Eta beraz, eskubide guztien errespetuan oinarrituko den benetako egoera demokratikoaren alde lanean jarraitzen dugu. Gazteok ere, baldintza eta berdintasunean aritzeko eskubidea dugu. Gure lan politikoa garatzeko inongo oztopo edo baldintzari gabe. Ezin dugu utzi zapalkuntza egoera hau denbora luzatu dadin. Denoi dagokigu Euskal Herria askea eraikitzea. Batzuk, jada, pauso sendoak eman ditugu. Beste batzuk, eman dezaten bultza egin beharko dugu, behartu beharko ditugu. Askatasunean bizi nahi dugun belanaldiak arela erakutsi behar diogu. Bakian uz gaitzatela ozen entzunarazi beharko diogu. Eta hau ez da soilik gazteon bete beharra izango. Euskal Herria bere gazteria babestu eta bultzatu beharko du. Denon artean mugitu beharko ditugu mugitzen ez direna. Beraz, jazarpena jasaten dugun gazte guztiei babesa adierazteko, berriro horrelako egoerak gertatu zaitezen exigitzeko, gure eskubideak errespetatuak izan daitezen aldarrikatzeko, euskal gazteriari kalera irtetzeko deia egin nahi diogu. Abenduaren 7an, asteazkena, euskal gazteria libre eta legala gazte bat gehiago ez lemapean, Durango arratsaldeko 6an Landakotik abiatuko den manifestazioa gazte ugaldean bilakatu behar dugu. Erakutsi diezaiogun nahiko indarra daukagula. Utz gaitzatela askeak izaten. Abenduaren 7an, denok Durangora.